oso pieza berezia da. 6 zentimetro luze ditu eta basa zezen edo bisonte baten saietxezurrean landutako hegazti baten ingera da ebakia da. Duela 13.862 urte egina, Erdi Madeleine aroko gizakiak. Iragan urrunera bidaia bat egitera goaz. Leizeetako gizakiaren garaira, duela 14.000 urteko gizakiaren bizimodura. Eizari, erabat lotutako gizataldeen bizimodura. Elikagaien bilaketa etengabekoa eta biziraupena, eguneroko ogi zuen gizakiaren bizimodura. Baina euren bizimodu horretan, errito eta arterako denbora ere hartu zuten. Ekain Labar santutegi ederra delako da ezaguna batipat, hormako irudi bikainengatik. Arte erabilgarria ere aurkitu dute baina bertan, eta orain aurkeztera goazena da horren adibide bat. Goazen aurretik baina, zestoako aitzuloaren historiari erreparatzera. Oraingo aurkikuntza hau, hegaztiarena, testu inguruan kokatzera. Andoni Albizuri eta Rafael Rezabal Azpeitiar gazteek aurkitu zituzten ekaingo hormako irudiak 1999an. Berehala, Jose Miguel Barandiarani abisatu eta aipatutako hirurak eta Jesus Altuna biharamunean abiatu ziren aurkikuntzaren nondik norakoak aztertzera. Emaitza jakina da eta oparoa gainera. Jatorrizko aitzuluaren sarreran, historia aurreko aztarnategia zegoela baieztatu izan zuten, eta kobazuloaren barrenean, historia aurreko Labar artearen santutegi ikusgarria. Kanpaina arkeologikoaren lehen fase hark 1969tik 1975 iraun zuen, eta 6 arkeologi indusketa ekinaldi burutu zituzten. Lehenengo hirurak Jose Miguel Barandiaranek berak zuzendu zituen, eta besteak Jesus Altuna arkeologoak. Hormako irudi ikusgarriez gain arte erabilgarria ere aurkitu zuten. Ekaingo leizezulo sarreran dagoen aztarnategiko Goi Madeleine aldiko mailan, arearrizko xaflatxo grabatu baten 7 puska aurkitu ziren, eta xaflatxoa berriro osatu ahal izan zen. Xaflan basauntzaren, oreinaren eta zaldiaren aurrealdeak irudikatuta daude, bata bestearen gainean. Ikusten ari zareten hau, ekaingo erreplika den ekain berrin dagoen duela 12 urteko xaflaren erreplika da. 2008an lehen ekinaldiaiek egin eta 40 urtera, Jesus Altunaren zuzendaritzapean, ekaingo sarrerako aztarnategian indusketa berri bat hasi zuten. Erdi Madeleine aroa aztertu zuten ekinaldi honetan, eta 2009an ekaingo txoria aurkitu zuten. 2009ko kanpaina aurkitu genuen, pieza eder bat, oso pieza berezia gainera. Hegazti bat, ezur baten egina. Oso pieza berezia dela esan dugu, baina zergatik? Pieza txiki bat da, baina benetan zoragarria. Oso ondo landuta, alde guztitatik. Eta baditu bere iztasun batzuk. Alde batetik Europan azaldu izan dire horrelako higedura ebakiak, baina beti azaltzen dira edo bisonte buruak, edo zaldi buruak, edo basaker buruak, sekulen ez da oraindik hegazti bat azaldu. Eta hau da, Europan azaldu da lehendabiziko hegaztie. Pieza klase hauetan. Geobar ez dakiten, ondo ikusten da, baina hemen detaile asko ditu. Asko grabatu zuten alde batetik eta bestetik. Normalean pieza horiek, zaldi buruk eta itzen direnen, simetrikoak izaten dira. Alde baten itzen diote, buruaren eskubialdea, besten ezkerraldea. Hemen berriz ez. Hemen burue albotik ikusita dau, buru eta lepoa, baino bi aldi hauek hemen entzioten sabelaldea da hemen bizkarraldea. Egalak gorputzari itxatxita daude, ikusten duzuen bezala, eta oso pieza berezia da. Erdi Madeleine garaiko ingera da ebaki gehienak Pirinioen iparraldeko aztarnategietan azaltzen dira eta askoz ere gutxiago Kantaurialdean. Gainera horietan, zaldiburuak, sarrioburuak edota basauntz, bisonte eta oreinak irudikatzen dituzte. Gainera, ingera da ebaki gehienak zaldien ioide ezurrean eginda daude eta zintzilikatzeko zuloak dituzte. Ekaingo pieza, basazezen edo bisonte baten saietxezurrean eginda dago eta ez du zintzilikatzeko zulorik. Saietxezurrean egindako beste irudi bat ezagutzen da Isturitzen, baina zaldi bat irudikatzen du.
Europan garai hartakoa den erdi Madelen garaiko hegazti bakarra da ekaingoa. Antzeko piezak, hola, igedura ebaki hauek, badaude isturitzen. Isturitzen, saitzeko ezur baten egin beharren, entzituzte, zaldi ioides izeneko ezur baten. Ioides da, bai zaldik eta bai guk, eta ugazdun guztik dugun hemen mingaien ondoan dagoen ezur txapal bat. Eta isturitzen badaude horrelako piezak. Baina denak die zaldi buruk edo basaker buruk. Sekulen ez, hegazti bat. Isturitzekoak ere die erdi Madalen garaikoak. Garai berdinekoak. Berdinek. Hor bakarrekin zituzten. Lan klase hau erdi Madalen garaikoa da. Aurretik ez zuten inunen geroztik ere ez galdu izan hori. Baina nahiko zabaldu dago. Isturitzea ipatu dut, baina Ipar Pirineoan badaude Aries ingurun, badaude beste zur batzuk, eta bai da Asturiasen ere. Tartean, guain artetzen duen ezertxo ere zautzen. Guain azaldu dau, baina berezia hain zuzen hegazti bat alako. Da gainea, perspektiba okerroi daukelako. Hegaztiaren espeziea jakitea zaila da. Hegaztiak makrougaztunak baino askoz ere ugariagoak dira, eta ez dira geldirik egoten erraz irudikatuak izateko. Ze hegazti izan dago. Badirudi, buruz bera sartzen dien, uretan sartzen dien horietako hegazti bat dela. Egalak korputzen itxatxita daudelako. Baina pentsatzen dugu hori ez dela hola, beste bereiztasunek espaitie betetzen hegazti horiekin. Pentsatzen dugu egalak itxatxita daudela lekuik ez zutelako, zur hortan lekuik ez zutelako egalak zabaltzeko. Orduan, nahi eta nahi ez, horta behartu da zeudeten hauek egalak hola jarri behar izan zituzten, nahi eta nahi ez. Bere itxure da anatida batena, antzar batena. Honen ondoan azaldu zen beste zur txiki bat, antzekoa. Ez dakiuz ez zurredan oso zati txiki ezalako. Eta ue bialdu genduen Upsalako Unibertsitatea datatzea. Gure datazio guztik, radiokarbonoaren bitartez, egiten ditugu Upsalako Unibertsitatean. Eta han datatu ziguten, zuetonen pare-paren zeuan. Eta datazioak eman zigun 13.872 urte. Hoi da, pieza honen, datazioa. Horrek esangura du, ekaingo irudiak egin baino 800 urte lehenago bazirela artistak ekainen. Eta galdera garrantzitsuena, zertarako egiten zituzten? Hoi da galdera garrantzitsuena, baino horri buruz teoria asko daude. Eta horrek esan nahi du gutxi dakigula. Gauzek ondo dakizkigunen, orduan denak gauz berdine pensatzen dugu, ezta? Orduan doktrin bat sortzen da. Baina teoria asko bali bada horrek esan nahi du ez dakigula zertako zituzten. Noski ez zituzten jokatzeko bakarrik egiten esate baterako ekaingo irudik han barru baino sartzen bali bazien zerbait egin zan. Lurpea hartietan hain urruti sartzen zirenez, beste esan nahi bat zeuken arte horrek. Hau, esurretan eta hine dago, eta kanpoan egoten da, zarnategi atarin egoten da, zergatik intzuen hau. Behar bada kutxun bat bezala erabiltzeko, zintzilikario bezala erabiltzeko. Behar bada. Askotan, zulo batzuk izaten dituzte hauek, eta ikusi da, zulo hori dela zintzilika eramateko. Kutxun bat jote zen, ez dakigu. Baliteke gainera hori ziurtasun osoz inoiz ez jakitea. Zertarako egiten zituzten? Ezin duela 14.000 urteko gizakiaren pentsamendura bueltatu. Argi dagoena da aurkikuntza berri honekin ekain berri aberastu egingo dela. Ekain berri ekainen erreplika milimetrikoa da. Zestoan dagoena jatorrizko aitzulotik 600 metrora. Ekain ondarea mantendu dadin aitzuloa itxita dago eta bertako ondarea ekain berrin dago ikusgai. Orain, ekaingo hegaztia ekarriko dute. Uda alderako ipiniko dute hegaztiaren erreplika ekain berrin. Ekaingo erreplika 2008an zabaldu zuten ekainek gordetzen duen ondarea jendarteratzeko nahiari erantzunez.
Pintura guztiak ezin ziren erreproduzitu eta ekainen dauden 70 animalia iruditik 180 erreproduzitu dute. Proiektuaren sustatzaile nagusiak Gipuzkoako Foru Aldundia, Eusko Jaurlaritza eta Zestoako udala izan ziren, eta erreplikako lanak zuzendu zituena Renaud Sanson. Frantziako Lasko eta Nio leizeetako erreprodukzioak ere zuzendu zituen Sansonek. Hegazti ingeradaren erreplika ere udarako esan dugu ekarreko dutela ekain berrira. Jatorrizkoa Gipuzkoako arkeologia gordailuan gordeko dute, historia aurreko beste altxor guztiekin batera kondizio onenetan. Ekaingo azken indusketa kanpaina hau burutu alizateko kutxak eta Euskadiko kutxak ipini dute dirua. Eta ongi etorri beroa emango zaion hegaztiaren zain, ekain berrik jarraituko du orain arte bezala bisitariari kalitate oneneko zerbitzua eskaintzeko lanean. Kalitate turistikoaren ziurtagiria jaso berri du bigarrengoz ekain berrik. Zorioneko dire ekainen eta ekain berrin azken aldian. Kalitate turistikoaren ziurtagiri hau Euskalitek ematen du, Eusko Jaurlaritzako Euskalitek, Baiarako garapen agentziaren bitartez egiten den ikastaro moduko bada, eta ziurtagiri honekin ziurtatzen dana da gure zentruan turistei begira kudeaketan kalitate altuko zentru bat garela, eta bisitarekiko ere bai kalitate altua eskaintzen dugula baita ere. Urte guztian zehar lantzen dira ziurtagiria lortu alizateko bete beharrekoak, esan bezala aurten bigarrena lortu dute. Turistek ez dituzten gauzak, ikusten ez dituzten gauzak izaten dira, batez barruko kudeaketan, pertsonal inguruan, mantenimenduan, inventarioan. Azkenian gauzak ondo egiten baldin badituzu barruko lanetan, bisitariek ja beste zerbitzu bat jasotzete, ja kalidade gehiago ematen jozu, beste modu batetara atenitu txaskezu, batez barruko lana dira. Eta datorren urtera begira ere lanean jarraituko dutela adierazi dute. Orduan gainera dagoeneko hegaztiaren ingerada ebakia izango dute bertan. Ekainen 2008an hasi zuten indusketa ekinaldia aurten amaituko dute, eta ezer berririk aurkitu ezean itxi egingo dute berriz ere aitzuloa, harik eta teknika berrien aurrerapenak beste indusketa bat bultzatuko duten arte. Hori baina, hemendik 40 urtera izan daiteke, auskalo, ordura arte, ondolo egin ekain.